liburu untan olerkiak bildu ditugu, oro har badira 152 olerki, bi dosiertan emanik ziren, eta nik bildu ditut eta atxiki ditut bi dosier horiek, lehenean 129 olerki aipatzen dutena dena edo denetarik, eta gero dosie labur bat nun erlijiozko olerkiak baditugula. Lehen dosierean orduan aipatzen ditu natura, aipatzen ditu liliak, abereak, bizitzea, guk eraiten dugu bizitzea ez bizitza, bena jendearen bizitzea, gora beherak, sentimentuak, mila gauza, eta beti modu simple batean, hau da hori atzaman dut beste nonbait, testu batean eraiten du maite dituela olerkiak simple, ulergari, eta ez misteriotsu edo ez dakit nola eran ilun edo ez ulergariak. Ohar bat alere ez genakien olerkiak idazi zituela. Adibidez, jaz euskera aldizkarian, Katisa Dolarek egindu artikulu bat Ipar Eskualeriko olerki gintzaz. Eta aipatzen ditu, ez dakit, 50 bat olerkari, bena ez Junes Cazenave. Orduan orain eraiten aldugu, hortan sartzen dela ere Junes Cazenave olerkari bat dela.